Bat, bi, hiru. Ituringo harotxa erramun joakin, azerre omen zaude zerrendegun jakin, santurik ez daiteke fidatu zurekin, San Cristobal urtu ta joaliak egin. Arotxak errandion bere Andreari, urtu behar dinagu ekarran santu hori, gizonan orazoaz bekatu da hori, etzion hau erranen sekulani hori. Ituringo garaie Ramuntxo joakin, azerre omen zara zeren dudan jakin, konfesa zaitez ongi erretorarekin, ez dute zer fidatu santu ez zurekin. Kobrezko santurikan inun bazarete, egoten alzarete hemendik aparte, baldin arotxori jakiten badute, gariek egiteko urtuko zaituzte.